Igor Elortzak 5. aldiz irabazi du Bizkaiko bertsolari txapelketa. Iturriaga izan da 2. eta Estibaiez 3. Ondoren gelditu dira Ibarra, Enbeita eta Lekue. Eta azken 2 postuetan Xabi eta Fredi, paiatarrak. Hasieratik binakakoan aurrez aurre suertatu ziren Elortza eta Iturriaga, sexu bereko bikote edadetu baten azalean. Mosu emon gendunean, zure aita zarran maian bertan, akabatu etzanean. Zure begiak eta nireak, gauza batean bat datoz, urdindu jatzuzuleak baina, gaur be ondo guapozago. Krisia izan zuten helduleku Fredi Paia eta Iratxi Ibarrak, 2 eskaleren paperean jarriz. Tertulian hor aziak jakuz, krisia hundioni begira, jada ez dala lehen ainakoa, gure euroen diztira, bankutik ere batzuk dirua, harin gabe erretira, martxa honetan parkeko banku guztiak beteko dira. Etxaun Leku eta Xabi Paiak gerran desagertutako aitonaren bila jardun zuten. Guran agertua alnaz, soilik eskuak loituko dodaz, bera lurpetik atara. Garzonek eukon antzada hainbat, astarna eta lekuko, azizan baina laster amaitu, itxiepan eta punto, baina aitite aurkitu arte, gerra ez da amaituko. Arkaitz Estibaiesek oso saio txukuna egin zuen, bereziki bakarkakoan bikain moldatu zen. Ohelagunak armairura bidali behar zuela zioen gaian, bertso dotoreak osatu zituen. Egoera etxe askotan, gertatu zait niri maiz, ta horregatik etortzen bada, esango diot ni naiz Arkaitz. Zer moduz zaude, ta nahi baduzu, aldatu dezakegu gaiz. Tekniko banaiz, ta oskailua konpontzera etorri. Onintzen Beitak ere lan polita egin zuen bakarka. Kartzelan jaio zitzaion biloba bisitatzera doan emakumearen azaletik bertso hunkigarriak atera zituen. Kontatu idazu partoan, zelan joangan bitartean, zelan sentiduten zinen, zu hospitalotz batean, naizen dunta egin dozu, ama zara azkenean, azillatzu bai txiki hau, hortxe zeure barrenean, ama mabe egongo da, betiko zorionean, hirurok etxe berean, batzen garen egunean.
Kartzelakoan Iturriagak maiteminduta zegoela aitortu zuen. Aztelenko izada unai, irri baketzu xagoz horrein nino. Gaur itxartu naz normala, baino askoz lehenago. Egia esan Bartlotan, ordu asko ez dut igaro. Gorputza nekatu arren, burmuina joan da arago. Zeo zer pasatu danaren, seinalea dugu klaro. Pausuan bezenitzenaz, zentimetro bat gorago, kalean danak begira, ta begiradak arraro. Hori amargau piloa, mundu hontan asko dago, pentsau gura dozuena, enamoratuta nago. Elortzak ere, hildo beretik, asteburuan ezagututako neska bat izan zuen gogoan. Konfiantzaik ez bikoteren bat, bai zeukan lagunean, baina usteak aldatu jataz, maitasuna da horretan kapaz, bai ondo biharamunean. Garai batean ikusi arren, oso urrunean, ze gauz ederra, ze gauz polita, agertzen dan egunean. Geuk esateko bagara lotza, baina berotzen jaku bihotza, ze ondo maitasunean, behin topatzen dugunean. Bizkaiko bertsolari txapelketako txapelduna, Igor Elortzak. Gagoz, oin 50, 10 urteko erara, lehen txalokada orduko entzat, ore bat azpilaga. Ezkerrik asko, Beñat eta Esturo, eta Unai Iturriaga, mozu bat kartzeletara, ilunetik argitara, behar dogurten tatara, zuri zerrezan bertso zalea, hemen onena zeuzara, txapel bat baino ez da, baina txaki